Ondo, otzituta baina. Hotza baina. Bai. Pozik gaude, oso pozik, Arbaso taldeak Artetxu saria eman digu. Ikasi behar dugu, horrelako artisten gara etorrita, bai, utziko aldiazu, probatzen. Gertukoak ditugu artisauak, haren antzera ere, gure txikitasunean mimo handiz aritzen geralako handien kontra. Artisauen meritua ere ez da makala, horregatik gaur haietaz arituko gara. Bai, ikasiko, gotxo, ez da gana. Aurrea. Lanean jarriko gara, burua eta eskuen arteko lotura argitzeko. Zerpentza, ura gauzatu. Eta, Zeu zein dugu aixi. Jose Pablo Arriagak artisautzarren lekuko hartu ez ezik, bide berriak zabaldu ditu. Hori bai, kritiko da artisautzaren egoerarekin eta horregatik sortu du besteak beste haserrenago plataforma. Gauza bada artisautza eta beste gauza da jenteak ulertzen duena artisautza gandik. Eta ez da souvenirre, ez da Euskal Herriko souvenirra artisautza izatea. Artisautza da beste elementu bat asko sakonagoa. Adibide Ronald Reagani Amerikatuko presidentia zein. Bai, koño. Iñaki Alberdik makilak egiten ditu. Garai batean erabilgarriak ziren. Orain berriz garaikur modura oparitzen dira. Jende askok edukitzen du bere etxean, salan edo horrela pareta batean jarritea eta horre edukitzen dute. Norberaren izebiderekin egindakoa bezalakorik ez dagoelako? Artetzuak gaur, bi errepidean. Betidanik erabili izan da makila Euskal Herrian, baina egun toki gutxitan egiten da hauxe. Iñaki Alberdi Irundarra da makilagile bakarretakoa. Duela 25 urte hasi zen lan honetan. Zer eta eskaera handia zegoelako merkatuan. Kontuatu ginean, nola jendia Irundik pasatzen zen Frantzialdea makilak erostera. Zatik hemen ez zaude makilik. Eta orduan, bueltak eta bueltak ematen hasi ginean eta pensatu genuen, zatik guk ez ginen makilak egiten, ez? Nik nola bilatu ditu dena, dira, zarrak eta denak artisau desberdinak egindakoa. Osea, oituri moduen egon da Euskal Herrien erabiltzeko. Hombre, gudakiguna da, gutxinez, bi edo hiru gizaldik tartian dago oitxura makilena. Da oin? Bai, iparraldian oitxura beti izan dute, baina hemen hegoaldian oitura asko hartzen nahi da. Hemen galdu zen, zatik guk hemen izan gendun gerra bat, eta gerra ondorenean errepresioa izan zen, eta Euskaldun kutsua zituen gauza, debekatu egin ziren. Egurra lantzeko esku ona txikitatik izan du Jose Pablok. Afizioa eta ofizioa familiatik datozkio. Hasi bere atxona hasi zen arotz duela 75 urte. Aitak hartu zuen gero lekukoa, eta orain Jose Pablo eta Enrique aritzen dira horretan. Egunon, Jose Pablo. Egunon, Urko. Zemuz? Oso ondo. Umetan, zeiak egiten eban, kaxa txikiak eta tailak eta horrekin dirutxo bat ateratzen eban. Eta Felixeta joten nintzen, egiten eban olako pizatxoak. Nire haitxe arro zauen ikusten 5 urteko umetxuean taian. Hau da, gehien bat gure zeiue. Gure aitonak egiten zuena, nire aitak, gero Enrique nire nahiak eta biok. Egitura gaina beti ala izaten zen, ez? Gutxo olako bi marrazkia hundi alde batera, Hori askotan segun nintzen? ze etxetan. Zenbat eta aberatzau, etxea, tailak gehiago izaten. Begira. Eta... Orduan maila hundiagoa zeuken, orduan taila gehiago. Bai. Eta normalean baserrietan, baserri gixetan egoten zena zen, kutxa frentea eta dana lisoa, eta beko barrena tailatuta. Kutxa bat, etxe gehienetan egon behar zen. Nahiz eta txikitsua. Hori da, azken baten, gure kulturatik etorritzeko elementu bat. Gure sinesmen guztiak, bai amalurraren sinesmen guztiak eta hori adierazten genduen kutxa baten bitartez. Lehena ezagun eskulturarik. Dendan ez ezik, beste areto batean ere gordetzen dituzte Arriagatarrek eskulturak eta lanak. Hainbesteko sormenerako leku guztiak txiki. Begira, hemen ere lanak orduan dituzu? Hone dira maketa txikiak. Maketak. Afrikako erakusketa egin eban Lekitioko Irlan. Politia izan zanua. Bai, esperientzia Uartearen politia. erdian, eskulturak jarri eta...
Bai, oso politxe izan zen. Erakustoki berezia, inondik inora. Niretzako bai, eta hori denporiaz indar gehiago hartuko da. Segaitxi, azken baten nik ez nauen topetan leku bat nire obra saltzeko. Ni nauen topetan leku bat nire obra indarra hartzeko. Da honetan zelan hasi zinen zu ba? Artisau afizioa gueritxean gurat ja tallize zen. Taller hau gurat ja sortu da. Eskola profesionalan egin maestria industrial eta hasi nintzen fabrika batean, hemen Irune. Baina gero soldauzka bukatu nirean ja fabrika hasi gustatzen eta ja hasi nintzen atxen tallerri. Hasi ginean pixka bat investigatzen aber nola inleiken eta bueno, ikuste ginen gauzak, pegak eta gauzak eta suerte izan genduen artisau bat, makila itxezitxunak erretiratzea zijoala, ja erariakin eta ja utzi bezula. Eta arekin harremanetan jarri ginean eta arek ja azkeneko bultzada arek eman ziun eta gero jarri behar jo azpiko Pintxoaz. lurrian, bestela honek hola jarrizke utzizkeo lurran kontra, pues hau izo erratu ingo nizak. Ingo jo, espara batzuk jarri, pixkat ez muitzeko, Bai, ajustutako. eta gero ematen jo kola bat, hor gortzeko dira. Botatzen jo, zerrantza pixka bat, eta horrela hobeto idortzen da. Eta horrek biderko du, pues, ordu bete, baina, behin horrela dara, pues listo. Estamos laburua! Ondo. Guk ja eurari forma eman dugu, amaitu da laburua. Beira, dotore, Eta baina uste duzu itokatzen zaizula orduan? Garai batean alakorik eta ez zuten izango ba, Zu pentsatzen da denpora, Hori da, hori da, aldatzen ari dena artisautzaren munduan. Baina beste aldaketarik ez dakit badagoen, ze haserrez daude. Bai. Eta zuk sortu zenuen gainera haserrenago izeneko plataforma. Izin zen Durangoko azokan, anaiak eta biok erabaki genduen, ja ordu ezala zer aldarrikatzeko. Ikusten dugu arte zautza bukatu hongo gala, hori argi dukegu, eta etorriko da kanpotik. Da makilla bezala, makilla bat izan behar da, linguerara eginda. Ostantzien txinatik hartzeko makilla bat, euskal makilla bat, ez da euskal makilla bat. Eta orduan hori aldarrikatu nahi izan dugu. Geratu ginen harritxuta, ze artesau asko gure bezala pentsatzen zuten. Arte egin zuten. Bai, orduan erabaki egin duen, egitea erakusketa bat, kultur areto desberdinetan, eta bakotxak egiten zuen bedorren pieza, azalduz haserre dagoela. Adibidez, banketa bat pintxo batekin. Eta orduan ezin zara jarri. Edo pelota karratu bat, ezin duzuna jolastu. Bakarrik genkigun minutak gaudela. Eta minutak gaudela, eta gune egin duen hori mina adirazi jenteari. Ez gaudela posik. Eta orduan zein da soluzioa, hori ez dakigu. Bakarrik jentea badaki egoera ez dela oso ona. Da oinarte, bai, tradizioa eta auki dugu Euskal Herrian. Da zuk uste duzu ametik aurrera apurbet segituko da bela, edo egoera honien gauzela... Ohitura hauek galtzia pere izango litzake, baina, bueno, nik uste, norbait, nire bandi gaztia naiz, bueno, gaztia, entre comillas, eta, bueno, nik uste norbait segituko honek. Azkeneko rematia da kaskilua eta pomoa jartzia, ez? Eskudutokia. Kaskillotan jartzen da, bueno, egin leike personalizatu, makilla bat zuretzako bat, zure izena, mensaje txiki bat jarri leike. Krisis hau pasata gero ikusiko da, gora juten gehan, o zeiten deun. Baina nik uste, hau poliki-poliki, egunetik egunea gehiago esautzen ari da, eta nik uste hau, hombre, gauzak ez di izaten egun batetik bestea izugarrizko golpiak, baina poliki-poliki nik uste goratzen di joala. Denbora pasahala, gure artisauek kategoriko lana egiten jarraitzen dute. Krisi garaiak batere laguntzen ez badie ere, ilusio hori behintzat ez dute falta. Berebiziko ilusioa egin digu artetxu saria jasotzeak, guk ere artisauen filosofiarekin bat egiten dugulako. Baliabide askorik gabe, xume eta apal, baina eskuekin, buruak eta bihotzak diotena gauzatuz. Egindakoarekin arro dagoenaren pozaz,
eskarmentua eta jakituria ilusioarekin uztartuz. Jardunarekin kultura bat osatzen ari direnaren jakitun, haundien kontrako borrokan, neurriak baino norberaren arteak eta talentuak balio duelako. Eskerrik asko, eta segi horrela, bejon deizuela, ondoren.